Iruñerrian antiespezismoa euskaraz landuko duen eragilea da, eta helburu dauka hemen Iruñerrian antiespezismoa, bueno, mugimendu antiespezista indartzea eta zabaltzea. Guretzat oso garrantzitsua da ere gainontzeko eragile zein mugimenduekin harremanak egitea eta aliantzak sortzea. Izan ere, guretzat antiespezismoa ez da autopertsonal bat, baizik eta borroka kolektibo bat. No, uste dugulako zapalkuntza sistema oso bati aurre egiteko garrantzitsua dela elkarrekin ekitea eta antolatzea. Zaunk ez da ezerezetik sortzen, otsailean prozesu eratzaile bat abiatu genuen, erein izenekoa, eta bertan hainbat formakuntza eta eztabaida burutu genituen, baita ere, eztabaida fase horretan hainbat erabaki hartu genituen eragilearen izaeraz eta norabide politikoaren inguruan, eta bertan erabaki genuen talde euskalduna eta antikapitalista izango zela. Espezismoa gizakion interesak gainontzeko animalien interesietik gainean jartzea da, eta gurea antiespezismoa da, honen aurka borrokatzen duen borrokoa politikoa hain zuzen ere. Zaunk eragilea talde parte hartzailea eta zabala izan nahi du, hortaz bertan parte hartu nahi duen edonor ongi etorria da, eta hala izanez gero gurekin kontaktuan jar daiteke sare sozialen bitartez.